Donostiko aurritegian gaude, wikilarien elkarteko kideekin, eta horko idazle zainekin. Idazle zainak literatura unibertsaleko autoreak eta obrak eta lantzen ari dira. Eta, bueno, iziek kudeatzen du bilduma bat, literatura unibertsalarena. Eta hor dut, elkar hartuta, gaur etorri geha, pixka bat elkarri laguntzeko, eta gainera, igandean itzultzaileen nazioarteko eguna izango da. Eta, bueno, ostirala da, baina etorri geha pixkatori ospatzeko. Bat egiten dugu Wikipediaren asmoakin, kasu honetan, bueno, niretzat oso importante iruditzen zait, erreferentzia, literatura unibertsalari buruzko erreferentziak euskaraz ere izatea. Nik urruti joan gabe, atzo ibili nintzen Wikipedian, autore batzun informazioen bila, eta euskaraz izateak niri laguntzen dituzu garri nire testutan. Ordu, bueno, bat egiten dugu helburu horrekin, eta hemen gaude. Bertxe naiz, Giako liburutegian egiten den lan, eta idazle zainetan aurten literatura unibertsala lantzen ari gea. Bakoitza bere modura, batzuk itzuli egiten dugu beste hizkuntza batean dagoen artikulu bat, erabiltzen ditugu liburutegietako liburuak erreferentzia gehitzeko, eta abar. Kaixo, Oienen naiz, Abe liburutegian egiten dut lan, eta idazle zainak proiektuan parte hartzen dut. Aurten literatura unibertsala lantzen ari gera, eta nik Jane Austen aukeratu dut, eta harrotasuna eta aurre juzgoak lana. Eta egiten ari naizena da artikuluak osatzen, erreferentziak gehitzen, eta horretarako lehendik Wikipedian beste hizkuntzetan dauden artikuluak begiratu ditut, liburuetan bilatu ditut referentziak gehitzeko aipuak, eta hori da egin duten lana. Ari dira itzultzaileak ere bere itzulitako obren pasarteak grabatzen eta bere burua ere aurkezten, esaten itzultzailea naiz, zer mugua naiz, egiten dut, eta hori, orduan gaur hortarare etorri gara. Iruditzen zait idea hori grabatzena, testu batzuk grabatzena oso garrantzia handikoa dela gaur egun. Esate, besteren artean balio pedagogikoa handi bat duelako. Zergatik da garrantzizkoa euskararena bezalako egoera batean audioliburuak izatea? Kalkulatu gaur egun bost euskaldunetatik bat behintzat euskaldun berria da. Eta euskaldun berri horrek seguru asko problemak izan ditu tonalidadeak eta hartzeko, tonuak eta hitz egiteko modua eta hartzeko. Orduan, ereduak eukitzea eta gainera diskurso komplejo bateko ereduak eukitzea garrantzizkoa izango litzateke horientzat. Eta bestentzat ere bai, eta irakurtzeko beste modua da. Baina gaur egiten ari diena hemen, hain zuzen, hartu testu batzuk, testu zati batzuk, eta horren grabazioa egin eta hori eskaini jendeari, iruditzen zait garrantzi handiko goza da. Garrantzizkoena da, datorren igandean, dela itzultzaileen eguna. Guretzat egun garrantzizkoa da, eta nik uste dut ez guretzat bakarrik baizik, eta ikusirik itzultzaileek zer egiten duten Euskal Herrian eta euskararen munduan, nik uste dut guztiz garrantzi handia dutela, eta itzultzailerik gabe ez dala ulertzen gaur egun euskararen inguruan gertatzen dena. Lan bide eta lan isila izaten da, beti atzean egoten dena, eta atzean dagoen hori nolabait aldian behin argitara atera egin behar da. Eta horregatik iruditzen zaitu oso ondo ospakizuna.